batez ere kontakizun, bere gorputza, bere egin beharrak, bere ahotsa, bere... Hori da hemengo arratz tematikoa, baina nik aipatuko nituzke azpimarratuko nituzke batez ere hor gailentzen diren, nabarmenean gailentzen diren bi gai eta dira abandonua eta noski amatasuna. 5 urte ez abandonatu zuen bere senarrak eta hor dabil mandiriei, izarei usaila ezin kenduik. Eta bestetik bere umearekin duen bizipen hori, amatasun hori. Bi gai horiek dira nagusiki indartzen direnak egunerokotasunaren zama hortan. Eta hau ere, bigarren galdera bezala utziko izuet, gero nebauzu hitz egin, abandonuarena. Abandonua hitza da gehienetako bat errepikatzen dena novelan zehar, 5 urtez gizonak utzi zuen, eta hemen kontua da, 1979-2009 egin dudan azterketanik emakume idazleek zer idazten duten, bada konstante bat amatasunarena, baina, kontxo, abandonuare asko azaltzen den gai bada, emakume idazleak oso kezkatuak daude abandonuarekin, baina aldaketa handia ematen abandonuan. Ez dago sabera, zergatik Pampoxen ikusten dugun abandonua, maitasun erromantiko hori, oraindikan sinetxia, gizona bere maitasun guztiarekin utxunea, zuloa, zurrungiloa, eta gero aldiz Koaderno Gorrian beste aldarte batekin tratatzen da abandonua. Eta hemen esaten dizua novela hauetan Greta, Koaderno Gorria, Sesifona Maite Minez, Nora ez dakizun hori, Nerea eta Bio, Kamaren Eskua, Bilizta, bat, hori dena dute hori epizentroan abandonua. Diferentea, batzuk abandonua, gizonak utzi dute, beste batzuk umeak utzi dute, abandonua, gai importantea, emakume idazleek ikusten dutera eta gerorako nahi baduzu, hitz egiteko. Gai importantea batez ere, maitasun erromantikoaren tratamenduakin, eta nik uste dut atera berri dela gainera liburu oso ederra, antropologiatik, Maria Luz Estebanena, el pensamiento crítico amoroso, pixka bat horren inguruan gogo eta sakona eta ikerketa zabala egiten duena. Bien, nik ikusten dudana da, abandonoarekin, gauzak asko aldatu direla. 1979 honea ez dago ikusi duzu bezala horro azaltzen dira novela beste tratamendu bat ematen diote, baina eguneroko zamarekin eta amatasunarekin kontxo, nik nire buruan bederen ez dut aldaketa handirik ikusten lanean, etxean, politikan nik sartzen naizenean, oraindik orain zergatik Pampoxeko kontu horretan esaten dut, ni ere izan nintekeen 2012 gaude ez dira gauzak asko aldatu aldatu dira, zerbait aldatu dira emakume berria badago gizon berria ere ari da sortzen. Baina hori horra saltzen den estres hori zuek amak zaetanak egin gilena askotan biziko zenuten gizonek ere igual da. Abandono aldatu da. Hau, uste dut horrendi berria dela. Beste gaia oso interesgarria ekartzen diguna eduki aldetik zuek aspertzen bazeaten ere esan, begiradekin ezin da kasi. Baina, nik asko hitz egin dezaketala kontazta, batzutan beldurrata dena ematen dit. Beste ekarpen bat egiten duena eduki da sendi monoparentalarena. Gaur egun hori osoikoa da, gure eskoletan, familia zitze egiten denean, zema familia tipo dauden, paradigma asko dago, hori da gure irakasle duten gure hausta handi bat gaur egun, umekin lantzeko orduan, eta zure familia nolakoa da. Jainkoaren, galdera zaila izaten da eratzuteko hori. Ordurako, 1979 Arantxa bazegoen horrekin, eta ez orduan bakarrik. Gerora ere, bere konstante bada, familia tradizionaletik emakume aurruntzea, pixka bat. Eta nire egiten dut, Barronek esaten du, la maternidad monoparental no solo es una posición familiar nueva, sino una realidad compleja y significativa, incluso que las mujeres tras una experiencia de separación o divorcio van dotando de sentido. Gai hau, emakumeen munduan nahiko zabala da, nolabait ere emakume batek separazio baten inguruan, igual autua bakarrikako egiten duela, gizonezkoek ez bezala hor badagoela alako, badago debate bat, nik ez dakitegia den, ez dut ikertu ez dakitegia, baina badago tendentzi bat, ez dakit zergatik izango den. Baina, Arantxak hau ekarri digu, 1979, eta nik esan nuke 2011an ekarri dugun Irumariakekin alako kontradizio baten sartzen dela gainera. Eta entzuna dut, ez da neketan. Beraz, gaiei eduki begira horixe esan beharrekoa. Estilo hori begira, zer ekartzen du begira liburu honek?
eleberri honek, eleberri lirikoa da. Ezin zen bestela izan behar zuen prosa poetikoa, ume badago, umearekin jolasean, umearekin hitz egiten du, hitz jolas bada, ahots hitz, kantua da, poesia da, ezin zen bestela izan, lirikoa da, eta barrutik dario, borborka dario hitz hori, sentimendu hori, pensamendu hori, Wolfek, Joycek eta ekarri zuten hori. Eta pertsonaiari lotuko natzaio berriro ere, literatur pertsonaiari eta teoriari, marxistek esan zuten bezala, literatur pertsonaiak inguruaren informazio aski zabala ematen zuela, eta esan berri dut, Arantzaren kasuan, 70ko hamarkadako emakumeen kezkak egina dagoela literatur pertsonai hori, psikologistek esaten zuten aldiz, barrualdea ezagutzeko, pertsonaren barrualdea ezagutzeko oso tresna, ederra zela literatur pertsonaia, barrutik, sentimenduak, formari gebe ateratze hori, den hori, pertsona den hori ezagutzeko eta ikusteko. Eta boala, hemen dago, hori da, zergatik Pamposiko ama, da, etenik erreka ikusten duzuenean hola, borborka ura dariola, joan etorri batean ateratzen direla inolako bota, atera behar direlako, eta itxasora dozelako, gauza bera gertatzen zaio emakume honi, kontatu beharra dauka, sentitzen duen guztia, hortxe botatzen dut neurririk gabe, eta barne jari hori, Wolfek eta martxan jarri zutena oso ederki ekarri zen gurera, eta noski beste literatur egilek ere erabili dute. Berak darabil ikuspuntua, berak darabil pentsamentua, bera da subjektua eta objektutzat ditu 70ko emakumearen askapen mugimenduak zituen kezka. Hori esana dut, ez dut berriro esango. Eta beste gauza batekin bukatuko dut pixka bat bere estiloari egin beharreko pintzela da, eta da amatasunaren sintasia ekartzen dugu. Zer da amatasunaren sintasi hori? Harreman kosmiko bat sortzen dugu. Ezin zen bestela. Seme alaba, ama semen artean harreman kosmiko bat dago, eta semen artean ere egongo da, segurazki. Umearekiko harremana dago, umearekiko hizkuntza, gorputza eta hotza sinbiosio batean jartzen dira. Eta hori dena egin alizateko amatasunak denbora batzu ditu izen ere, hori dena ezin da egin denborari gabe, denbora infinitu bat behar da, nolabait ere, ama alaba, ama seme arteko harreman kosmiko hori lurretik azten dena, gorputzen lehertzen dena, zerurainoa dikoana, aksismundi bat, ezaguna izango ditu aksismundi hori, harreman kosmiko hori gauzatzeko izan ere nahi eta eskoa da denbora bat. Denborari gabe, jendarte hontan, ez dugula denborari bezertarako, nola gauzatu ama seme alaba arteko harreman kosmiko bat, ezin da. Eta zergatik Pamposien amatasunaren sintasia abiatzen da harreman kosmiko hortaz. Eta amaren gorputza eta hautsa bizitza baten metonimia bihurtzen dira ezinbestean umearentzat. Umearentzat amaren gorputza azkenean da janaria, berotasuna, lasaitasuna, jolasa, plazerra. Dinarstenek ondo esaten duen bezala, el vínculo corporal del bebé con la madre es el vehículo a través del cual se forman y se expresan los sentimientos más fundamentales de la criatura. Umea sentimentuetik hasten da azten, amak emandako berotasunetik, amaren hitzetik, hitzak egiten du umea, sentimentua gauzatzen ditu, simbiosi hori dakar Arantxa eta Bizkaiak novela eder honetan, nolabait ere ezkuntza hori, uztarketa hori ume ama arteko hizkuntza gorputz kudeaketa bat egite hori, ondo esan dudan bezala, lurretik zerura dijoan ardatz mundi hortan. Suleimanek asko gustatu zitzaidan maternite lana aztertu zuenean, esaten zuen, bazela maternite zela escritura, idazkera femeninoa eta maternidad como hecho biologikoaren hezkuntza bat, ez? Nik gauza bera topatu dut zergatik Pamposen. Horixe da. Nolabait ere bizipen hori, bizitza ekartze hori, sortze hori, elkartze hori, bat egite hori, eta bidai bat egite hori da ekartzen diguna zergatik Pamposeko ama. Lurraren sabeneko zuzko dola sustraidan, moturetatik sartzen zait, zuri loa sukurreko egaletatik sartzen zaizun bezala. Lurretik gorputzera, loreko lore usai